Gaur, txangoa egitera etorri naiz Arazuriko araztegira. Ba al dakizue zer egiten den hemen? Etorri nirekin eta kontatuko dizuet. Etxean erabiltzen dugun ur guztiak, ontziak garbitzen ditugunean, hortzaginak garbitzen ditugunean edo komuneko tanga uzten dugunean. Odien sare ikaragarri batetik bidaiatzen du, eta honaino iristen da. Baina zertarako ekartzen dugu hona? Garbitzeko, naturara itzuli aurretik. Eta, zergatik garbitu behar da ibaira itzuli aurretik? Jada badakigun moduan, edateko ura baliabide eskasa eta ezinbestekoa da. Gure egunerokoan, edateko ura litroka eta litroka erabiltzen dugu, etxean, industrian, saltokietan. Eta erabiltzean, zikintzen joaten gara xaboiekin, garbigarriekin, komuneko paperarekin, hondakin organikoekin. Hortaz, ur hori ibaira itzuli baino lehen, izugarri garrantzitsua da garbitzea. Bere bidaia berri horretan ez kutsatzeko ibaiak eta ez eragozteko animaliei eta landareei. Hemen, ura garbitzeko balio duten prozesu ugari egiten dira. Dela hondakin solido handienak kentzeko, adibidez, paper zapi guztiak, dela olioak eta hondarrak kentzeko. Imaginatzen alduzu nola egiten duten? Naiz eta ez iruditu, orain bertan gauza mordoa gertatzen ari da hemen atzean dugun ur honetan. Hemen pila bat ikasten da. Prozesu luze eta neketsu honen ondoren, azkenean, ur garbia dugu berriro ere, naturara itzul daitekeena, bidaia jarraitzeko. Araztegi honek nola funtzionatzen duen ikasi nahi baduzu, etorri. Mankoedukako nire kideek prozesu osoa azalduko dizute. Hemen egiten duten lana ikusiko duzu, eta honaino ura eta gure hondakin organikoak bakarrik iristea zeinen garrantzitsua den ikasiko duzu. Pixa, kaka, paper, ezaguna egiten zaizu,